Kaixo, lagunak. Gaurkoan, koloreen efektu batzuk ezagutze aldera, esperimentu bitxi batzuk egingo ditugu. Egia esan, koloreek gure begiei iruzur nola egiten dieten aztertuko dugu. Has gaitezen. Esperimentu hauek egiteko, honako material hauek behar ditugu. Kartoizko hiru kubo txiki, bi beltz eta gris bat. Kolore primarioez eta osagarriez margotutako paperak. Leke da, labana eta erregela. Ea bada, hasteko kartoizko bi kubo hartuko ditugu, beltz bat eta grisa. Bata bestearen ondoan jarri eta arretaz begiratuko diegu. Ez altzaizue iruditzen beltza grisa baino sendoagoa? Hori horrela gertatzen da, beltzak objektuen formak nabarmendu egiten dituelako. Orain, kubo grisaren bi alde horiz estaliko ditugu. Kuboaren alde horietako bat goian jarriko dugu eta bestea alboan. Bukatzean, berriro beltzaren ondoan jarriko dugu eta arretaz begiratuko diegu bi kuboei. Ez altzaizue iruditzen forma aldatu dela? Kubo luzeago baten zati bat ematen duela? Eta kubo honen aldeetako bat beste kolore batez estaliko bagenu, nola ikusiko genuke? Jarri bata bestearen ondoan eta begiratu arretaz. Ez altzaizue iruditzen okerrago ikusten dela? Jarrai dezagun gure esperimentuekin. Orain, kuboen barrualdeko aldeak landuko ditugu. Horretarako, hiru kuboak hartuko ditugu eta labana lagun, leio bana irekiko dizkiegu. Kuboak ireki eta bakoitzaren barrualdea kolore banaz estaliko dugu. Sabaia eta zorua, estali gabe edo zuriz estalita utz daitezke. Dena egin ondoren, itxi kuboak, lerrokatu, gure begiak euren altueran jarri eta leioetara begiratuko dugu. Kuboak ezberdinak dirudite, bai forma aldetik, bai neurrien aldetik. Koloreak lau dimentsioak aldatu egin dituela dirudi. Kolore trinkoek tentsioa eragiten dute. Kolore leunek berriz lasaitasuna eragiten dute. Eta paretak kolore osagarriez estaliko bagenitu, zer gertatuko litzateke? Eta zorua eta sabaia kolorez estaliko bagenitu? Eta kaxaren aldeak laukiluzeak balira? Eta kuboak erabili ordez esferak erabiliko bagenitu? Horra hor, 11 ideia klasean lantzeko. Saiatu, aio! To think.